Iepa lagunok, Gasteizen nago, gaur Webero ezagutuko dugu. Batzarkidea da. Batzarkidea guztion artean aukeratzen ditugu. Eta gero hemen biltzen dira, guztion izenean erabakiak hartzera. Eta bururatu zait, aukera ezin hobea dela umeen ahotsa eta eskaerak ere entzunak izan daitezen. Zerbait nahi? Helduek pantailatxoei denbora gutxiago eta umei gehiago eskaintzea? Oso ideia ona lagunok. Gure hiri eta herrietan asfalto gutxiago eta belar gehiago egotea? Errepidea kendu eta jolas parkea jartzea? Ideia bikaina, apuntatuta. Herrietako jaiek hilabete irautea? Erraldoiekin gehiagotan dantzatu alizateko? Mundiala litzateke. Tira, nik Regueberori zuen eskaera guztiak pasatuko dizkiot, eta gero-gerokoak. Goazen Reguebero ezagutzera!